titula, ez? Eta sortuko, eman zuen diru bat, sortzeko eskola bat nesketako. Eta hori esaten zuen. Que la maestra jamás hable en la escuela el idioma después de que es nativo porque las niñas adquieren más facilidad de leer. ¿Vale? Eta, pues hori, bakarrik erabiltzeko euskera, esaten duguna, katesima ikasteko, eta, pues hori, konfesatzeko, ¿vale? Pues hori. Hau hartzen da, bueno, igual ezagutzen duzue, liburu honetan, edo orain atera zuen tipo berak, formari toka eldei, egunerak eta bat, eta uste dut agertzen ere agirire. Baina, bueno, urtarrotzen duela berreun urteia horrela zientzen. Bueno, pizkarrean dago, badugu bidankozeko maiz batzuk. Hauen berriz daude hori bidankozarte osabien dute. Bonaparte funtsan, Bonaparte bilduta dutuko agirien artean, baina agiri honek bidankozeko otoitzak deitzen dena, printzipioz 1860koa dela, badu azken horrian ohartxo bat kokatzen duena hemen. Oharra dago erdera. Bueno, zintzaetakegu ohar hori baldin bat zegoen paper horretan, paperean zegoen gainerako izango zela data berekoa. Ez zen egon behar txuri garai hartan paper bat garra hogeita hamar urte. Hau esaten du, ez? Ohar bat, Tesor, La Panadero, Ledí, Amadi, Libras, Ángel de Nicolau, en la Villa de Ligandos, no sé qué, de 1800. Eta, bueno, ezagutzen ditugun agiri gehienak dira Bonaparteren ikerketen ondorioz, bale? Bonaparte ulertu bat du, bueno, hau zen Napoleonen iloba, bale? Eta ikusi behar dugu, hemeretzigarren mendean zen, hainbat tokietan esplorazio handien garaia, ez? Pues Afrika deskubritzen edo esploratzen ari ziren, ez? Hor joan ziren Stanley Livingstone eta a las cataratas a las fuentes del Nilo, eta hola, eta Australia ere aurkitzen ari ziren, eta ronkari bat, kasu horretan zen, toki esploratu gabea, Toki esploratu gabea. Hau, pues, bueno, Frantzia, aristokrata bezala, beraren zen abentura bat. Ja, hasia zen euskara aztertzen, baina erronkari zen, azken muga. Eta horregatik zen, hain berezia bera bezatez. Berez, egin zituen Euskal Herrira lau bidai, eta laugarrenean uste dut ez baizela erronkaria, bale? Eta honetan, garrantzi berezia izan zituzten Prudentzio Ugalde eta Mariano Mendigatxa bidankoztarrak, bale? Zergatik, Bonaparte eskatu zion Nafarroko bere laguntzailei aholkua esatzen, erronkari garren, zein izango zen herririk egokiena edo euskara hobe mantendu duena hori, ere ezaugarriak aztertzeko eta esatzen dira. Eta horregatik, Prudentzio Ugalde ez bakarrik, baizik eta Mariano Mendigatxa ere, nonbait arraztasuna zuelako. Garai honetakoa da Euskal Herriko euskalkien mapa hau, bale? Hemen daude markatuta, bere ikusiko dugu detailen, kolore ezberdin bakoitzak adierazten du euskalki ezberdin bat. Eta tonoaren arabera da euskarak indarra mantentzen zuen, bale? Eta hori ikusiko dugu, erronkari bakoitz eta zareitu detailen, bale? Ikusten baduz, zareitu nahi dut hemen, dago argiago, horrek esan nahi du, hor euskara galdua zuela nogaiteko indarra, bale? Erronkari gabe, burgi ikusten dugu hor txortxe. Eta beste gauza bitxin bat dago, hemen ikusten dituzue, daudela hiru zatitxo bezala, eta zaraitzuta dena bat. Erronkari zergatik hiru zati. Hiru
azpi euskalkizu delako, ez? Birankozekoa, zela, Birankozen, Burgin eta Garden hitz egiten zena, Urzaintikoa, Urzaintzin eta Ronkarin, eta Uztarrozekoa, Uztarrozen eta Pizarran, bale? Bueno, garai bereko humore puntu bat Birankozen, bale? Ez da berez testu bat euskeraz, baina bai agertzen da hitz bat, eta da monigote bat margotu dutena Birankozeko kontu liburuetan, bale? Eta esaten du, libro de Bulumakur, sobrero kabenez, Bulumakur, ez dakit susmoa dut, makur hau, da, makurra etxeko izenaren jatorria, bale? Baina, bueno, bitxea da, Bulumakur deitzeak, horrek esan nahi du, urte honetan, oraindik, ez izenak emateko erabiltzen baten euskera, pues nolabait bizirik egon zen hori dizeta ja maldan bera hasi. Bueno, Bonaparte funtsak, esan dugu, ematen du Birankozeko agiririk besterik ez dela egon behar ez, pues aukeratu zuelako Ugalde eta Mendigatxa laguntzaile, baina ez, badaude bortziritako lekukotasunak, ez? Birankozeko lau agiri, baina Ronkariko 3, Gardeko beste 3, Urzaingiko 2 eta Uztarrozeko 1, bale? Gehienak, hori zen Bonaparteren ikertzeko era, ziren testu erlijiosoen itzulpenak. Zergatik? Bueno, laguntzaile gehienak zituen herriko apezak. Nolabait ilustratuak zirelako eta moldatzen ziren idazten eta kultura maila minimo bat bazuten. Eta esan antzien, bueno, itzuli dazu katixima hau, eta denek bazuten katixima bera, eta horrela itzulpen guztiak alderatuta bilatu bat zituen ezberdintasunak. San Mateoren evangelioa itzuli zuen Prudentzio Ugalde, eta hau da euskaraz dagoen testurik luzeena, bale? Katixima, hainbat herritan itzuli zuten uste dut herri guztietan Uztarrotzen kenduta, Birankozen Erronkarin Garden eta Urzainkin itzuli zela katixima, bale? Edo doktrina kristiana. Eta, gero, otoitzu gutxi batzuk, eta azkenik badago hiztegitxo bat alderatzen Birankozeko, Urzainkiko eta Uztarrotzeko azpi euskalkiak, bale? Ikusiko ditugu orain, adibide batzuk, bale? Hau da, bueno, hortara edo, San Mateoren evangelioarena, eta hemen esaten du, Ugalde. Bueno, Ugalde esaten du hemen, baina da Ugalde, bale? Baina ere, hau da, katixima edo doktrina kristiana, Ronkarikoa bera guztietan. Zer da doktrina kristiana? Geina, da, tratado breve bat, bale? Osa, dago idatzita, belarri, entzuten zuten moduan, edo burua ezentzitzen moduan, ez zegoen idazteko araudik, bale? Hau da, bueno, jarreko katixima, kredoa, bale? Eta, bueno, hemen, Bonapartek ja sartu zituen bere zuzenketak, eta gauza batuz bere ustez, ja ikasita, aldatu bat ziren edo zuzendu bat ziren. Hau zentikoa, bale? Ikusten duzue, azkenean doktrina kristiana edo katixima ziren galderak eta erantzunak, bale? Kristiain traia, bai geina, Juan Golfo geinaren grazia. Eta hau, itxia, da hori, esaten dizuena, hiztegitxo txiki hori alderatzen Birankozeko, Urzaingiko eta Uztarrotzeko azpi euskalkiak, bale? Hainbat gauzetan ez dago aldaketan dirik, baina, bueno, gero aditz formetan, nun bai, ikusten duzu egileak, hemen esaten zen, goiko, Urzaingin goiko, eta Uztarrotzen argizari. Edo, bueno, bitxia da, horrein, zerri esaten diote hemen gainari, xaguzarrari, ez? Claro, garei honetan, hemen, ez da zehazki enara, baina, bueno, antzekoa da, eta ainaritik enara, euskara batuan, enara esango genuela, eta xaguzarra da gai ainari, gaueko ainari. Orain, Birankozen nahi bidez da ainari, aseka.
baina, eta, bueno, ikusten dituzte, horrela, hainbat eta listo iztegia, ez dakit berreun hitz edo dituen, baina, bueno, gauza bitxiak ikusten dira, bale? Bueno, eta erakutsi ditudanak dira, Nafarroako Artxibo Nagusian daudenak, bale? Horiek argitaratu zituzten, ikusi aldira interneten, eta, baina, iaz, mendigatzaren mendeurrena, heriotzaren mendeurrena, ikertzen egon nintzenean, aurkitu nituen beste hainbat testu, bale? Eta, bueno, dira bitxiak, gehienak dira tematika berekoak, baina, adibidez, laginduruko hiru horren kantika, bale? Edo kantik de Trois Enfants dans la Fournaise. Berrogeita salma. Eta, gero beste iztegitxo bat fiskal, hau da, aditz formak, bale? Aezkoakoa, zareizukoa eta ronkarigakoa alderatzea, bale? Da bitxia, da lehenengo aldia alderatzen direla aditz forma guztiak tabletan zaitzen, ez? Horrein iruditzen zaigula normalena, baina gara hartan zela neko gabitxua. Eta gero, zein bat, ez? Berak eragin zituenak bere ikerketetan. Adibidez, hau da, hori esaten genuena hiru gazteen kantika, erronkariko izkera, erronkari errikoa, ez du esan nahi ibarra. Hau, aita horia edo padre nuestro birankozeko azpi euskalkia. Hau, aditz formak alderatuta, aezkoan, zarreizun eta erronkari hau, bota zituen, nola esango ziren esaldi hauek, eta hainbat harrizte Euskal Herriko hainbat harritan, alderatzeko, Eta hori dira, esaten dituan, hainbatkoa, hori honetan, notatzen ditu, Kebenko, Hortan, Kanbertan, ikusten duzue, dago Keben, dela erronkariko toki batzuetan esaten den moduan, hortik Kebenko, baina bidanko zen ari dezen, Kementik, ez Kemen. Eta hori beste iztegitxo bat, kasu honetan alderatzen aezkoa, zarreitzu eta erronkari, bale? Bitxia da, lehenengo hitz hau, ikusitatzen dutela, nabarreria, esango erukera. Kasu da, nola ditzen zuten, ezakit barizela, edo. Eta, batatzen barizela eta bestea rurreola edo, batatzen nabarreri eta bestea inporti. Hori nafarreri. Esango kinko azezimoren itzulpena, honetan mendigatzak egin zuena. Eta, hau da, esaten dizuena, aditz formak alderatu zituen dokumentua, hau izaten ja azken lan potoloa bezala, eta aurkeztu zuen, 1832 eta ja hor, erronkarin, hasi zen, landeratianko zen, berez, duela laupagost urte, hili ginen aztertzen, eta ematen zuen justo, hamarkada honetan, 1870ko hamarkadan, eten egin zela Euskararen transmisioa, Ordurarte jaietakoek neurri batean menperatzen zuen, edo guztiz menperatzen zuen, eta ja azken karlistada pasata, izan zela hamarkada horretan, ja utzi zioten Euskara menperatzea. Baita familia berean jaioak duen, Gerra horren inguruko azken karlistadaren ondorengoa da, itzulpen hau, Arturo Campionen baladarena, eta olerkitxo bat, eta kasu honetan mendigatzak egin da, eta itzuli zen Euskal Herriko hainbat euskalkietara, eta bidankozeko kasuan mendigatzak egin zuen. Eta honetan ere, Bonapartek sartu zituen bere itzulpentsoak, hau behintzat ez da testu religioso hori daka pizkargarria,
Eta, bueno, iristen gara beste dokumentu mota batera, bale? Hau da, ja, arlo pertsonalean, ez? Eta ba, hau ezagutuko duzu gehienek, da, Gaiarre famatuaren gutun bat bere izebari, bale? Osa, esaten, Gaiarre bere garaian izango zen, orain esaten badugu bezala, Messi, ez? Pues, bere garaian, Gaiarre, eta, bueno, eta ja, ospetsua izan da eta guzti, baina jarraitzen zuen bere familiakoekin eta euskara erabiltzen. Eta saiatzen zuen idazten, nahiz eta inork erakutsi izan, ez? Eta, bai esan dezakegu, urte honetan jaioa izan da, pues, izango zen, euskara ikasi eta menperatuko zuen azken belaunaldikoa, seguramente. Eta hau da, bueno, kartaba hau eta atzekaldea, ez da askoz handiago, baina, bueno, baitu detailuak, ez? Da, bere izeba joanari, eta osoki, nizkio gozak, orain agarra egiten zaizkiu, ez? Zegoen Bartzelonan, eta esaten dio bere izebari, seguramente, bueno, herritik iaia atera ez dena, pues, haber nahi duen Bartzelonara joan, itxasoa ezagutzera. Nahi dia sinkona itxasoaren ikustera? Hori izaten dio, bueno, nahi dia dakat digua monton bat, eta etorriko zinen, pues, gaztu guztiak ordeinuta, ez? Eta, bueno, esaten ditu ere, hiru neskato postretako, eta gazte eta polita, eta azaltzen ditu, beste gauza batzuk, agiri religioso baten itzulpenean ikusiko ez gerrera, ez? Hori da, erakusten edo adierazten dituela beste gauza batzuk. Gero, mota honetako beste agiri bat, hau, seguramente duzu ezagutuko, ze hau aurkitu nuen kasualidadez, baina da, mendigatxa askoerekin, zarra zenean, elkartu zen lehenengoan, hor Ligin, dagoela Zuberoan, idatzi zuen bere gogoeta bat, ez? Nunbait, ja, askoek eskatua ziela, saiatzeko memoria egiten, alegina egitea, agir eta gauza gehien gogoratzen, eta mendigatxa sartu zen horretan buru belarra, eta saiatu zen bere indar guztiz, eta hau idatzi zuen, ez? Gai asko ulun eta isiltasunarekin, hitz anisko, hartu bakietarik, xinten zaitar, eta faitenaz biltuz. Baina gero, argitiarak, begia irikirikain sarri, faiten zaitar, ametsi izan balitz bitala, ez? Hemen ikusia duzue, itzulpena, ez? Pues hori, azaltzen du nola, gauean lotan dagoenean, edo ean dagoenean, hori esna, erdilotan, euskara guztia etortzen zaila mundura, eta esaten du, hau esanak bilduta, hau ez da ere, horretzen ba, eta esnatu bezaila iztera, apuntatuko dut, eta esnatu eta jaten zailo, amets batxetan balitzatzera, ez? Hori da, bueno, azkenean, nola sentitzen zen islada, ez? Ez impotentzia hori, ematen du dena kasola barruan, eta gero idatzi nahi duzu, eta, en fin. Eta, bilera horren ondoren, etorri ziren, mendigatxak askoeri bidali zizkion karta guztiak, bale? Hemen, dago denetarik, askoek esan zion, zer idatziko izuz? Ja ez zen Bonaparte egin ziotena, ez? Ez dira itzulpena edo, ez esan zion. Bueno, idatzi horrokari nahi duzuna, pues, idarkozeko eguneroko gauzak, zuen liturak, zuen bizimoduak, eta alde horretan, bai da, nahiko gauza berria, ez? Eta interesgarria ere, claro, karta hori bitartez sortzen da bien arteko harreman bat. Eta azaltzen ditu ere sentimenduak eta, bueno, gaien artean, dago hiztegia, daude bizimoduak, oiturak eta jaiak, seiak, eguneroko kontuak, abestiak, esagazarrak, ikuinak, txutxumutxuak, eta sentimenduak, ez? Hemen ditu adibide batzuk, ez? Hau seguramente izango da, bidanko ze idatziz, egon zen lehenengo aldiak, hola, bide, ez? Eta, hori, ze gauzak idazten dizkio.
maitagarrizko egina, eta gauza bera. Mendigatzak idazten du, alduen moduan, inork ez zekien nola idatzi euskera, ez? Hemen adibidez, karta honetan idazten du zuhaitzen izenez eta haien erabilerez, ez? Hemen ikusten da hau atera dut, bitxialerako, ziklatzen du idazkaritzako paper bat, ez? Behitzen dio, irango eta hemen, bueno, hau bitxiara, atera dut, pues hemen esaten duelako, azaltzen duelako, irango zen zegoen jai bat, ez? Irailaren amaieran nunbait, ez dela horiaren amaieran, hori pentsatuko bezala bezala, esaten du, pues, hilen omenezko, edo arimen omenezko jai bat egiten zela Bidanko zen. Eta Bidanko zen, eta ikusten denez, pues, gainerako herrietan ez, eta nunbait egiten zituzten egun batzu mezak, eta gero parranda, eta hori esaten du, kanpoko jente anisko xiten da fiesta kontra, ez? Jende asko etortzen da, kanpoko jende asko etortzen da jai honetan, bale? Eta, pues, egiten da asko handia. Bueno, pues, honek ekartzen dugu, Mariano Mendigatzaren gutunei esker, ezagutzen ditu, desagertu diren hainbat gauza, eta bestera batean, pues, ezagutuko ez genitzen. Engreko zori, otoitzak eta bidantzatzio, nola esaten zen, la salve, edo Ave Maria en verso, edo, bidantzatzio, pues, holako gozak, ¿vale? Eta hau, ja ikusten duzuela, kontratzen baduzu, pues, hemen nahiko lerro zuzenak eta, hau ja da, bere azken gutunean, ja bere burua faiatzen hasia zela, baina igual ezagutuko duzue, Mendigatzak idatzitako ipuin horietako bat, zela hori hartatzak eta otxoa, baina hori ikusten da, nola, eta hau da, idatzituen azken gutu, bale? Eta gero, ja, Mendigatzak hil eta gero, bere jaiotzaren mendeurrenak bete garzenean, azkuek idatzituen artikulo luze bat erronkariaren inguruan, Mariano Mendigatzari, haien bileretan eta kartetan bildutako hainbat kontoekin, ez? Besteak beste, pues, hainbat desagerazar, ez? Proverbio erronkarrez ez Bidankoze, eta, de pila bat ez daki berrendatiko. Koplak, hendik baten bat estudia binuela Bidanko zarteko aldizkarian, ere badaude ez dakit, hogeita marko kasi, abestiak, hau, adibidez hori abestu genuela Mendigatzaren heriotzaren mendeurrenean, baina hori egiten zuen partitura eta guzti, igotzen zen Elizara eta organistaren gimena. Hori ateratzen dugun abesti honen partitura. Eta bidaltzen zion, eta gero azkuek argitaratu zuen, bale? Eta hau ere sinadura. Eta, bukako horretik, beste hausnarketa bat. Hau da egon alden guztia, edo egongo dira gauza gehiago hortik. Seguramente, burgiko prozesuan, sorginen aurkako prozesuan ikusi dugun moduan, seguramente beste prozesu batzuetan agertuko dira horrelako gaitu txikiak, ez? Ez dakit dor dituzkion puntasemean, besteari, ez? Eta igual jarriko dute hitza. Baina, horretarako irakurri behar dira olako prozesu asko eta gauza oso txikiak aurkitzeko, ez? Hau izango da, urrezko pepitak bilatzen dituztenean bezala, gauza txiki bat aurkitzeko, lan handia, bale? Eta zergatik, hau, gauzak eta bezala, bai justizia, bai administrazioan, bai elizan eta bai eskolan, euskara erabiltzen ez zelako. Eta gainera, arlo hauetan guztietan, gehienetan,
gizonek baino ez baziren ibiltzen, eta ikusi badugu, gizon erronkariarrak aspalditik moldatzen zirela erderaz, erraitza da, bai itzultzaileengatik, bai moldatzen zirelako eta ez zutelako erabiltzen, ez egotean berez dokumentu, ez? Bai egon alko ziren emakumeen testigantzetan, baina itzultzen bat ziren, eta orain, nahi baduzue zerbait galdetu, hola, eta bestela, esker. Galdera, ez?